ba, Orozkorentzako nahiko tristea izan dira azken bi hilabeteak, 2017-aren itxiera eta 2018-aren hasiera hau. Montzirelako bai Santa Lucia egunean eta bai atzo bertan eraso bat, gure neska gazte edo herrikide batek bizitakoa. Sinistu egin nuen gure artekoak berezi zuela. Irakurketa feministak egitea guztiz beharrezkoa ikusten dugu, ba, batetik Orozko herriak eukiteko aukera salatzeko emoten direzan eraso hauek noski orain arte ez dana emon, ez dalako azaleratu edo ikusarazi, eta bestetik ba, ulertzeko Orozko herriak be ez gaudela heteropatriarkatutik isolatuak, eta mugimendu feminista bat gihartzea guztiz beharrezkoa delako, honi aurre egiteko eta benetan neska eta emakume garen heinean, ba, gizarte honetan eta mundu honetan libre eta aske bizi ahal izateko. Aurrera ginala, kasiko nuela, esaten zenuten. Orozkoko Gazte Asanblada egongo dela hor eraso matxista ematen den kasu bakoitzean, salatzeko, nesken onduan egoteko, eta jakin Gentilzulo kulturgune bai espazio librea eta askea dela, ez dugu zela matxirulak onartzen bertan, eta neska guztiak enplazatu gura dugu bebai, ba, Gazte Asanblada gaz, eta Gazte Asanblada kudeatzen duen espazio horrekin bebai bat egiteko eta euren aiteko. Animetzen dugu be bai, moten direzan eraso guztiak salatzera, Gazte Asanbladak beraldetik be bai, salaketa horrek ere eramango dauz aurrera. Espero dugu alanda be eraso gehiago ez emotea, baina txikernen bat emoten bada be, hor egongo gara eta salatu egingo dugu. Eta kalera atarako dugu eta deialdi egingo dugu jentea urteteko kalera, eta ulertzeko hau ez dela Orozkon bakarrik pasatzen, hau ez dela kasu isolatu bat, dela matxismoaren eragina, emakumeok egunero bizi dugusan erasuen artean pintzalada txiker bat, izeberjaren erdiko puntu batez, eta bizitza aske, libre eta askatasunez bizi nahi dugula. Eraso hauekaz amaitzeko ia, eta jakin matxirulek ez tekiela lekurik ez Orozkon, ez Euskal Herrian, ez inon. Ez dakigu ezer ez gehiago, aurpegia estaltzen du, baina benetan aurpegia ez du ematen. Beraz, emetik, Gazte Asanbladatik esan nahi diogu, eta mugimendu feminismotik esan nahi diogu, aurpegi hori estalia daroan horreri, kareta hori kenduko diogula eta benetan ez dugula bere presentzia nahi herrian, beragaz amaituko dugula eta ez dugula bera bezalako bat ere onartzen hemen.